Ondala urte batzuk esan hauen Bergara Blues egongo zala, erdiko rometan, ikusi Bergara Blues ez, baina oinati blues badauko. Beraz, Bergarako. Hau iztoixe hau, Madridetik dator, Karabantxeletik. Hori da. Eta Karabantxel bai, baina Ondarbin sortutako zitxo bada. Eta ikusten da gutxinaka hemen egiten diren jaialdiak oso ospetsuak egiten dira oso azkar. Baina noan gurasoak etortia Arrasateko hotelera loitzen eta beraita egotia superpozik esan da, ja, hau ikusita, ja, ja, irin laiket, hori da gozada, bat, horretarako balizio dauk dena. Ala da. Kaixo, Jon. Kaixo, Etxiber. Ze moduia, aurtengo prestaketa Arrasate Blues? Bueno, oso ondo. Asko kostau da, aurtengoan, baina, oso posik nago, que beraz oso ondo. Badaki kartela etola ninja dauela, ukiko dugu aukeria, horren buruz berbetako, baina ze prestaketa gehiago egoten die honan, oinatzen orduen inbierrekuk? Bueno, azkenien ondion festivala ziarte, dauko ustakizema kontzertu, beraz gauza asko, eta gero promozioko movida guztiak, Pascal, Logela, Torroko gauza, Raiderrak, ondion gauza asko daz. Bale, eta danontzako loitzeko tokixe dau, edo zeure txeraron guzu baten bat? Ez. Urte batetik bestera, ustaien jartzen du lekua olako arazoek ezagutxeko. Bueno. Ikaz harmoniki izan zen, nola baitxo, izar bat, ez izar bakarra. Zagete aurten nolan aririk badauen usteien izango dan... Ba ez, egon bizan, ze torre izan pertsona oso importantia mundutik ibilitakoa, baina azkenen momentuan jauzin zan, eta beraz beste giro baten mundu, eta, horregatzen dut asko joztau jatela kartela betetzia, baina, azken nien, loko gauza pai pasatzen die, baina ondo. Ustaien izango da, hori fijo? Hori da. Naiz eta ja, Arrasate Bluesen aterkine itzela dan, gero eta geixo hartzen da belako. Hasi ginen, momentu batzutan jarri gaben Arrasate Blues 75. Osake, hortik gabitze. Zenbe, gaur, eta segitxuan ez da menalbuan editxugune, gonbidatuak aurkeztuko ditugu, baina ustaian beratzetik amabire esango da, hori da nola baitz, ez urdura nagusisa, horren barre, jaialdi baten bitxartez emongo da, maiatzan 30 izango da, segitxuan kontatuko duguna, eta gero horren bueltan, paper baiten dugun bakoitzeko, kontzertu bat iketan duztazu. Bai, zein geldik gogon. Betik nire erru ez da izeten, betik ni... Eta horri jendia. Hori da, adibidez. Maiatzako eta marreko kulpable handixena, nire eskuman dago. Bera izan zan, Jon, eta bera izan zan, nik, inocente. Onguen, inocentea. Basura eskumako hori aurkezteko ontxe da momentua. Noa egiguren, hau etxakua. Zer moduz. Bai, errudun. Maiatzan 30 egongo zara. Hori da, bai. Hori Arrasaten, baina oinatik mehongo zara. Bai. Gero ustailen mehongo zara. Betik izaten dugu, maletik inetorte zara. Bai, beti hemen aizu ni errudun, baina Jon ere eta Aitor ere errudun. Ez, egia da hemen zaletasun handia dagoela, ez, bluesaren inguruan. Eta orduan urtean zehar, nik uste biok egiten zutela gauza bera, ez, jaialdi bat amaitu eta segituan hasten zate biharamunean urrengoa prestatzen, ez? Eta horrela zabaltzen hori. Bigarren gonbidatua. Garbetan lasei hasi dain. Aitor Perez derena. Kaixo. Oinatiko luz elkarteko kidia da. Bai. Hau da, kulpabletako bat, ez da kulpable asko dauz. Ondala urte batzuk esan hauen Bergara Blues egongo zala, erdiko rometan, ikusi Bergara Blues ez, baina oinati blues badauko. Beraz, hori da, suave, helduko gari. Gaurko podcastan helburutako bat bada, dudabarik, etorriko dienak, egongo dienak iragartzia, gitarauak komentatzea, baina hori baino gehiago, ez? Da zuk esan dozu, ez da, hemen debagoienean movimentu asko dau. Movimentu asko dau, eta zure ikustuak isa gainera oso interesantia petzeta jaku, ez? Gertutik jarreketan dozun eskualdia dalako, baina araberian kanpo begiradatik, ez? Donostitik. Orduan, eta asko mugitzen zara. Movimentu asko dau zertan igartzen dozu hori?
Jo, bitu, netur naiz urtero, iaia urtero, arrasatera, edo ikusentzule gisa, edo musikari gisa. Eta egia da, jendeak asko hitz egiten dula jaialdeuen inguruan, bueno, bi jaialdeen inguruan, eta gogoratzen naiz lehen biziko aldiz etorri nintzanen, gaina pero sementzeola, baita ere, elkarrik ikusi genuen hor plazan, eta ikusten dela gutxinaka hemen egiten diren jaialdiak oso ospetsuak egiten dela oso azkar. Giro ederra dagolako oso ondo jaten delako hemen, eta orduan jendeak esaten dira baizu, nik arrasatea junet, oinatia junet, bapo jan genuen, ezakize, eta ze ondo pasa genuen, eta zaletasun handia dago, ze publiko ederra, eta ze giro potentea, ez? Eta orduan, urtero, gero eta jende gehiago tortzen da, ez bakarrik Euskal Herritik baizik eta Madrildik etortzen dira beste lurralde batzutatik, jendea, ez daude bakarrik hemengo musikariak baizik eta kanpokoak ere bai, ne ustez, jaialdi hauek oso giro potentea eta... Jone komenta bezen dago askotan, ez da, bat deixak jaso jone dituzula bai, eta interesa aukitzen dagoela, ona etorteko, hori bada. Eta eraberian publikoa ipatu dozuzuk, publikua sentsazioa da, ez dakit zeuke, beste kaldetik bieketan duzun zu. Zela ikusten duzu emango publikua. Haundiketan dabil, diferentia da, beste toki batzukin alderatuta. Jo, mena beritzen detenanik da, jendeak ez dakala horrenbesteko lotxa, ez? Uste, batzutan, ezakit, beste jaialdi batzutan ikusten, jendea egoten dela pixkate xerita, edo, dantza egiteko pixkate ez, lotxa dakate gutxi gora, eta hemen giro politago kalean, toki ezberdinak daude, estenatoki ezberdinekin, eta, giro ezberdinak, talde... kutsu ezberdiniko blusa ere duten taldeak, eta hori gartzen da, ez? Edo publiko oso anitza da, eta hori giroan igartzen da. Eta gero jaialdi bat ezein bestia, txikixak izaterakoan, aukeria moten dau, musikarixen arteko, ez dakit, jolasak egiteko. Bai, gure artean, eta gero kalean ere bai, ez gero juten zea, afaltza juten zea, edo pote bat hartzea, eta jendeakin hitz egite zu, ez? Ez bakarrik holtzaren gainean, baizik eta jistin zarenean holtzatik, gero jendearekin egoteko aukera duzu. Eta gero jendeak ne ustez asko eskertzen du, ez gero kalean, ze moz noa, eta jo, gustatu zait, ez zait gustatu. Hori ez da pasatu, edo dena txarra izango. Ez. Bueno, danetik gomida. Oaingoz ez da gertatu, baina gertatu liteke. Ez, baina jendea super jatorra da, eta hori eskertzen da baita ere, ez? Gero jendearekin hitz egiteko aukera izatea, eta beste kontzertu batzuk ikustea. Ez dakite pinu eta zuen, baina ja, enpajadoria. Bai. Jo, pina ekarri bar nun, baina, pina ekarri bar nun, lenguan ikusi nun, eta aztu intzait, baina hor daukat, gordeta hor. Zartu gaitxezen, beriatzen hogeita marrera fan gaitxezen. Ze esan du, ustailean bai, baina, motorra berokoetako edo, zatik uste oso inbidiela aurretiko lako... Zatik inbidian? Bai. Nik ez dute, ez dakit zaitxik inbidan. Baina inbiderra dauela bai. Ez dut uste zatik inbiderra dauenik. A ver. Ez dakit, nik ez nago seguro hortaz, baina, azkenien aukerak urtetan dinen aprobetxa inbidie, esaten dut. Azeten nik noakin egon nintenien, ez maena fanzan ustaian uste egon gina berbaitzen proiektu. Bai, egia, bai. Eta uste, nahiz hau bila Barcelona Blues Big Band berakin abesten handik urtetia. Eta nahiz hau, berak, karo, Kovacevic bera kontrola jugada, bera liderra eta bilatzen da boluak nun. Karo, hemen nire lagunak nahiz hauen bat Gipuzko negotia. Hombre. Berak mobitzu zaben bere pitxak. Eta ya está, eta olako aukera bat aukitxia, da pasada bat, ez dakit jendeak ez dakit zelan esplikau zer dan, da pasada bat, ikustia Barcelona Blues Big Banda jotzen, da una auténtica locomotora, da kriston injarra daukie, gutxi izan da, Big Band bat izateko, normalien, adibidez, arrasate Big Band, edo Big Band berri bai egon diela, egota 5 die, hone bakarrik 13 torriko die, 12 musikari eta noa, eta alata be kriston jarra daukie, eta beste espektakuloa da. Orduen, holako gauza, beharrezkoa die, igual ez, beharra ez, baina okazioa importantiak die, holako gauzak herrixan egoteko. Guazen pausuen, ze irudi batzuk ditzugu, ontsa bertan ikusikue, zeue kantuen, eta esango orduen, maiatzan 30 hau da nolabait
aurrerapena, ze kartela iragarriko da, merchandising iragarriko da, baina izango da aparteko jai bat. Hau da, bestelako protagonista batzuk izango dira. Big Banak izango dira protagonista nagusi, eta tartian, Bartzelonako Big Banarekin, zeu jardungo duzu, eta pasartetxo bate ikusiko dugu, eta entzume bai. Zera zuretako, zetan aldaketan da, ero zer remoten da Big Banekin kantatzea? Parkatu. Niri ilusionok eixen injusten proiektu hona, niri kriston gabegonaz loin barik, hau montatzeko, izen da tortura bat, eta entzutia oso. Haingatzak die? Oso, bueno, hau bereziki. Baina noan gurasoak etortia, arrasateko hotelera loitzen, eta bereita egotia superposik esan da, hau ikusita, xaixa, irin laiket, hori da gozada bat, horretarako balixo dauk bena. Ala da, hori esan bar nun, hautik endu diazu. Baina eskegia da, betidanik, nire aitak jartzen ziala blusa etxean, eta bereziki gustatzen zaio kontrabasua. Hori, blus klasikoa, ez? Gero nera nahi handiari gustatzen zaio pixkat elektrikoagoa. Eta nire aitaren beak ez daki zelako ametsa izango dan, zelako ametsa beteko duen 30ean. Esan diot, debekatuta dauka grabatzea, esan diot, aita disfrutatu, mesedez, bestela hartuko luke mobila, eta bongo litzateke kontzertu osoa mobilakin, eta ezakizue, 80 urte beteko ditu, uste dut, ezakit dio eta mehetzi, 80 beteko ditu aurten, eta niretza da, izugarrizko ametsa. Nire gurasoak egotea han, hau ikusten, eta, bereziki, nire aitak uste gehiago behiratuko edo, nire aitaren ametsa izango litzateke Iban Kobasi bitzitzakea. Beste bizitza baten. Hori nire aita betianik onda hori kontrabaxoakin bere buruan, bere... Da zuzelan baina. Nik jaso nunean Ibanen deia, ez da egia. Ean nahi dezun, kontzertu osoa zen, behin gomidatu ninduten, abesti pare bat abeste hemen Jamborin Bartzelonan, baina ja kontzertu repertorio osoa sortzea eta beraiekin kontzertu, bi pase egin genituen Jamborin iaz, izan zen izugarria. Eta esan zianen, eta datorren urtean, nahiko zenuke biratxo bat egin, bai, noiz, bai. Taldea badokotzu, zetan aldaketan da formatu honetan? Egia da, ikusiko duzue, erdi sorpresa, baina, etortzen bale mazet ikusiko duzue, Noa Heldrinkersen abestiak ere egingo ditugu, Big Banarekin. Moldatu dituzte, gure abesti pare bat moldatu dituzte, moldatu ditu Ibanek, eta orduan, da beste, beste formatua da, beste gauza batzuk sentitzen dituzu oholtzan, ez? Nik normalean ez ditut horrelako instrumentuak oholtzan. Orduan niretzat da beste vibrazioa daukat, ez? Eta, musikari pila bat dira, guk aukeratutako abestiak, beste mota batzu, nik betidanik abestu izan ditudan abestiak, baina ez Heldrinkersekin, baizik eta klasikoagoak etxean entzuten ditudana. Orduan repertori soldatik da. Bai, guztiz ezberdina, bai. Ez daka noan Hande Heldrinkersen antza, bat erez, baina egia da, moldatu ditugula bi abesti, pixkatola, keinu moduan. Lehenengo aldiz, Bartzelonatik kanpo? Bai, beraiekin bai. 5 kontzertu ingo ditugu guztira, baina hemen Gipuzkoan bakarra. Ados. Big Banak gustatzen jatzu? Bai. Zatik? Zatik. Informalauak direlako, naturalauak. Dago injarratik, postasunatik, moten dutzen itxuriatik, bai. Eta esan behar nik bere etxian egon da nau, eta esagotan jut bere etxeamak. Egisa da, bere etxean betik musik entzuten zala. Betik musik entzuten zen, Inigo zure nahi oso musika salia zen. Bai, super. Baina, etxeamak ona datoz. Bai. Eta lehenko dute hotelean, eta daude, ez dakate beste gairik.
Nola etorreko dian, ze hor dutan, eta esan diedanean, bertan hotelian ingu duala, bueno, ja daude, ja. Dana organizauta da bion. Dana organizauta da. Big Banak dielako protagonista, baina ez bakarrak, eta horren, bueno, hasi zara esaten ez da, lau Big Ban izango dira, eta honi politxopetzeta jatez, bi herrikoak diala, eta bat arrobixa bete-betien. Bai. Eta hori, beste behin, buru orkexeatik. Ez? Hori bak ez, nik uste alegintzen naz, umiak egotia goltzan gainien. Eta hau, ja itxin hauen nien kobase bitzekineko, mogoia guztia, deitxuna ben lehenok bertona zikorri izan notan, eta zanontan, zikor nahi dut Big Bang gaztia, Big Bang honen aurretik joteko. Esan behar dizut, ze ideia ona, ikusi nunen esan du. Bai, baina igual, baina geratzen da Maria bete, beraz, ez daukazu eskusa ja bukatu da dana, tal, maiatza klaseko momentuak die, osea, que nahi dut hori. Eta gero, zigorrek zaukon kompromiso hori beste Big Banekin, Gasteizeko Big Banekin itxeko, eta aprobetxen gauen bat, laurak jartzia egun bertan. Bartzelonakoak, Gasteizko bat, eta Arrasateko bi. Da zelan izango da, Bartzelonakoekin egongo da noa. Bai? Ez dakit gero bestiak zelan... Bakoitzak dauki bere... Gure dozunen arte kontau. Ez. Jazta. Bai, bakoitzak dauko bere kantantea eta bere mundua eta hori. Bale, eta eskenatoki baten egongo dia, kaletik joango dia... Ez, eskenatokian. Eskenatokian. Bai. Goizekoak Zaldibarren egongo dia, eta txaldekoak lehenengo holtza gaineen umiak egongo die, umiak edo gaztiak, eta hone jetxi, 25 minutuko kontzertuengo dabe, eta gero Noa eta Barcelona. Vale. Bai, onleku berdinen, eta... Eta hori da, maiatzan 30 plana. Hori da, maiatzan 30 plan... Egun osoa erreserbatu mesedez. Hori da. Horretxen bueltan be, bestelako improvisazio batzuk egongo diela, seguru. Zerbait egongoa, mentxan deizena, eta ustaiera begira jarriko gare... Karo, azkenen hori, guk hau hasi ginen ustaian berba egiten, erabaki gauen izen bizala Arrasate Blueseko eguneko presentazioa. Normalien maiatxean Nintendo, da maiatxean Nintendo aurra prentza eta kamiseta presenta, eta lako gozak, urten erabaki gauen kontzertu horrekin presentazioa egitxea, eta aurakiko dana, kartela egongo da hortik jarrita, eta egongo da dana. Ados. Kamisetak eta dana. Gero ustaia bitxartean, beste geixo gongo dira, baina horretxek gero txukuntako txugu, oinatira fangoa. Oinatira goiez. Oinatira goiez asteburu honetan izango dalako, bigarren oinatiko blueste festivala, ez dugu esan, jakina da, baina esan ningo dugu, Ibai Arte Merkatari Elkarteak antolatzen dauela, Arrasate Blues, bestelako udalaren eta bestelako laguntzarekin, oinatiko kasua, badauko nola baitxeko antzekotasun bat, elkarte bat bai, laguntzaile da udala bai, baina bestera bateko elkartea da. Nundik dator elkarte hau sortzia eta nundik dator festivala holan apur bate kokatze aldera gure ikusentzaileak? Biztoixe hau, Madridetik dator, Karabantxeletik. Hori da. Eta Karabantxel bai, baina Ondarbin sortutako zitxo bada, ez? Zatik Madrideko lagun batzuk etorten zian Onjarbiko festivalera, eta, horren arira, hasi izan Onjarbira etorten, derrepente Oñatira jauzi izan, eta Oñatin, hueka gure sortzaileak, beak eukan irratzaio bat, bluesari buruzko irratzaio bat, Nothing But The Blues, eta, hola hasi ginean, Arrasatera etorri ginean, noak inegon ginean, eta hori hasi izan apur bat, bueltak emuten buruari, asuntuari, Bilbora falten hasi ginean bebai, eta, guztu hartu gotzan. Laukatu ginean, eta egun baten etorri xakun hueka Madridetik, eta esan aztu, hau dagot. Eta esan, Oñatiko blues elkarte, digo, hueka. Baina gola, zela egin duzu, porque sí. Izatik ez, esan, aurre gengu, izatik ez. Eta lau bazkide ginean, egun da berrogeta bat gara, ja. Nahitu? Eta no habe bazkidea. Ni barne bai. Zer posatzen bazkide izatea, peros? Zeparakoen bazkide esan gure dut? Bazkide izatieko, izatiak emunten dutzen aukeria da hilero, dagotzula musika berri nobedadiak, bialketan du hilero bazkide guztieri. Boletin bat edo?
Bai, txosten bat, hilero ze sortu dan, bueno, ze talde urten da, ze talde barrik urten da daula, gero dakotzu kontzertutarako sarreria bebai, asegurauta, prinsipioz, claro, ja larreun bat emaga gaztelekun elkasartzen. Orduan, baina, bueno, berez, prinsipioz bagotzu hori. Kuota bakarra da, ez da hemen hilero pau biarra eta urtero pau biarra, bazkide txartel badakotzu, kamiseta bat, eta gero urtian behin iten du bazkide bazkai bat. Munduko janarisakin aurrek urtien ingoen New Orleansako arroduan balaia. Hori arran balaiaz. Baina oiasuak inen biharrean kokorriluak inen goen. Parale un poco, ez beste itxura bat emutiaren. Hori ramalaia taldiak arrebieko zu, Bai, hori ja. Dauela Jonathan Gazteizekoa abeslari moduen. Hori izten Entzun, Barcelona Bilbao Blueseko Hector gitarjolea eta Rambalaiako gitarjolea, jarriko zaituzte tarremanetan. Hola, sortzen dira gauza, energiakin ondo. Hola sortzen dira. Eta buena da. Eta ez dira eragitzia, ez da kompetentzia. Inundik inora. Hombre, da bluesa bizirik mantentzeko, musikariekin eta zuekin ere bai, antolatzaiekin, ne ustez horrela mantentzen dugu bizirik. Danon lana da, azkenien. Eta taldean dago aukera gixo egoteko bai. Bai. Claro. Ez plaza bakarra nun joteko, ez? Eta aukera gixo egiteko eurak bebe, agentiari euren musikia be irakusteko eta aukeri egiteko eurak. Hora, elkarte horrek egun da 40 pasa dauko ja esan duzu. Horreta bi. Bale, denporaz gauzitxeko, bai, eta zela iten dau, bat pastilla. Dau, bueno, sare sozialetan daku gure linka, bazkide inalizateko, datuak bertara bideraketako, eta gauza gixortzen berrik. Bale. Oso, gara jo nahitzen gauza samurak egiten dira. Bale, perfecto. Badak ikuserrari. Bakotxak ikusi goin. Guazen kartela erretara. Bigarrena izango da. Bai. Asteburu bat izango da. Bai, gugun diogan bigarren urtio da jota xabe, Hori da. Astero dakot reunixua Madridekin astelenero. Osea, que pasauko da maiatzak 15 eta maiatzak 30 baina leheno ja bi reunixo eukiko etxuia horreko urtegroa. Ze bilerakin bihar die ez bakarrik egitara bat sortu bidalako, ez da? Zelan gehiago? Dako adibidez. Lehenengo permisuak, taldeak inberbaitia, mertxanak, raiderrak. Bueno, guk jateko lekuan arazoik ez dako, beti sozidean jaten du, ondo ez da. Primeran, bai. Aurten be, oso ondo jango zuen. Bueno, nik afaltzen dut jo ostean. Iaz afaldu nuen bakarrik ikusentzulek isa etorri nintzelako, baina aurten ondoren afaldukoet. Lasoi. Ez da arazoik. Eta, bueno, atzenean udaletxeekin gero, bueno, karo, gure festivala sartzen da udaletxeko dirukontu barruan. Osea, urteko dirukontu barruan, ez da, beste elkarte batzu moan, urtien bertan sartzen dela baizik, eta guk abendurako ja aurkeztu bihu txostena. Ados, urrengo urteko aurrekontuan ja egondain. Egondeixen, orduan. Vale, orduan hau. Baina hori bidiraketan dudula udaletxeko nartu jen daula ja, urtarrietik aurrera, azten gara, promozionoko imaginakin, edo kartelakin, edo dana hori gertaketan da bidiraketan. Ados. Kartela ikasutzen baldin badutzegu, eta guakotxetik hasitxa, eta errezate blues saliak sarionak ezautuko dituzuen izen batzuk izango die, baina kontzertu bakoitza eta geizen bat zango neukenik, eta akaso zendeko ez da zu, baina musika estilo honetan kontzertu bakoitza da, ez? Bai, estilo, bueno ez, bluesaren aterkien azkin naiz eta talde hori ikusitxe egon, beste kontzertu bada ikusiko dozuna. Bai, eta giroak, giroak ezberdinak. Giroak ezberdinak da, azkenien oso ezberdinak da. Bai, sortzen da bena. Bai. Eta errepertorio aldatzen duzu batzutan, eta kolaborazio ezberdinak, eta bai. Aurten nobedari esango da nola baitz gaztelekuen izango diela kontzertu. Danak, bueno, gero esango dugu, kalian dori da, baina nagusitxak esan dugu. Bai, zehatzenean gaztetxia hor daku, baina talde honen jako ez duen ikusten egokisa esala lokal aldetik, eta soinu aldetik atzenean nibeleko taldeak dira, eta benezi dabe lokal bat be hortan egokisa izatea urandako bai ez. Eta nik uste lokala oso aproposa dela hortako. Bai, hori importantia da. Bai, oso. Bai.
zuk izan alduzu izugarrizko soinua, baina, bueno, gelak lagundu behar du, eta soinu teknikariek bai, eta iaz oso soinuna egontzan, asko disfrutatu nun, bai. Ba, Emilio Hasio garekin, zalduzuk, motorra. Hola hasiko da, kontzertua. Bai, aurrek urtean arrasaten harmonika izan zen bide lagun, guk aurrek urtean ekarri geben Mingo Balaguer, eta urten begura geben kartia harmonista bat maila duna, Madrideko harmonista bat, eta gogo asko gine, etortzeko, eta berzela funtzionetan. Da gero All Nightersak, All Nighters aurreko urtean kartia gura gitun, baina, ezin izan gen bideratu ondo kartela, agendak eta danak, eta gaina, igu All Nighterseko kantantia bea oinatin ikasitakoa da, eta kriston ilusiokan bea oinatira etortzeko jotera eta hola, eta esan den, urren gurtian, joten duzu, noak inpasa hotxoko moa, noak kartia gura den aurrek urtean, baina, fetxa aldetik bezin zan, eta ezin izan guen ekarri, eta horren lortu du. Torre izan. Etorri izan, baina taldiak inez. Ez nintzen ni errudun izan, bai. Bitaldekide kanpoan zeuden. Eta okarez gana Emil, mikrofonu hartu zegoen. Bai, lagunekin bakizu. Saltxa guztitan, bai. Aukeri aukitza bete gaztuko. Bai, ze gainera, goguen dauket, komentatu izan du gainera. Guk, esaten zeuela, zelako bere zixada momentu hau, ze, hemen ikastola honetan ikasi nagoen. Bai. Eske izan zan, baina benetan flipandia, eta ni 3 urtekin joan nintzen oinatitik, baina eske oso berezi izan zan, eta jendea hori, nik zure ama ezautzen nun, eta nik zure aita, eta nintzen nur, ama, eta bestakize kalen bizi zinen, bai, oso gustura, eta hori ez, nera nahiekin eskolara joan dakoak, eta bat baino gehiago, perosekin harremana izan dugu, baina beste batzukin eta oso polita, izugarrizko ilusioa. Kontzertua baina ezberdina izango da. Lehen komentau dauen bibanakin lotuta, zeure taldiakin. Eta gainera disko berria aurkezten, beraz, guztiz ezberdina. Bai, hemen txedugu. Gutxingo dugu. Haurtxoa hemen. Bai. Sareetan, plataformetan ateazan duela 3 egun. Eta disko fizikoa atera genuen Donostiko errenteriako kontzerturako duela 15 egun. Bai, berria. Ze importantia da disko fizikoa ateratia gaur egun be. Badakit jendeak ez daukala ja erreproduzitzeko gailurik, baina polita da sinatzeko, polita da ikusteko, ukitzeko, usaitzeko. Gaur aurten gaina letrak sartu ditugu, poster baten, kusi, eskau da, bueno. Aizo, elegantia. Aurten ja atera ditugu letrak eta dana, eta bai oso pozik, azkenean da jendeak erosten du laguntzeko. Ez du erosten askotan kotxean entzuteko, baizik eta, izateko, souvenir moduan, edo, berezik italdeai laguntzeko. Eta zelakua da? Zako diskua da? Anitza esango nuke, eongea luzena da, 4 disko ditugu, baina hau izan 3 abesti propioekin, eta hau da luzena, 11 abesti. Oso anitzak denetatik dago, usted. Bluesaren edo, blues, rock, soul kutsuekin. Eta ne ustez, tituluak esaten duen bezala, gordina. Letra gordinak atea zaizkigun bezala, horrela atea zaizkigu abestiak, eta horrela zuentzat, gehiegi. Eta horretan inuzu? Lehenengo aldiz jai aurrian. Bai, aurkeztu gonen basu jolea hangoa da, eta normalen Donostin aurkeztu izan ditugu diskoak, eta aurten esan genuen zure etxean. Zako oinatikoa izango da, bigarren kontzertua? Bai, honekin. Hori da. Zuek argi auketzuen, igaztia fitxeute auketzuen, igaztik ez lehen autik, da disko barriak harriko egula baikitzuen? Ez. Baina bestela betorriko zan. Hombre, vale. Oso, ondo. Zein da zure plana? Bendik aurrera? Diskoarekin? Oñatin. Oñatin. Maletiekin bango zara, una tortezaren moduan? Bai. Gainera, Oñatitik jungo naiz Bartzelonara, zuzenean, biharamunean, Bartzelona noa, dakat Bartzelona Big Blues Banarekin, han joko dugu igandean. Beraz, asteburu potente aurretik. Igandean bertan, Bartzelona joaten duzu. Bai.
berez, ez dakit bakizun, baina oinatin ingoetlo, eta jongo nahi zuzenean aireportura, eta handik Bartzelonara, eta buelta etxera. Eta gero disko horrekin ibiliko zara udan ziar? Hori da, disko ateratzen duzunean, bada pixkat, indar berritzeko pixkat, eta ezin dugulako ekidin, esan nahi, urtean zehar sortzen dituzu abestiak, eta ikuste duzunean daukazula pixkat borobila, dauzkazuna abestiak disko bat osatu dezaketela, orduan grabatu eta, kartela erori da, grabatu eta atera, eta hori da guretzat, azken finean ateratzen duzu, barruan daukazulako, eta atera behar dituzelako abestoiek kanpora, ez da bakarrik jotzea, guretzate zuzenean jotzea, zuzenekoa da, gehien gustatzen zaiguna. Baina egia da, barruan dituzunean sentimendu horiek, edo abesti horiek, edo doinu horiek, esanet, adibidez, lehenbiziko abestia, nengon kotxean egun baten, gian honea torna izan bezala, eta doinu bat atea zitzaidan eta sinintzan kotxean abesten, eta gelditu behar izan nun, grabatu, eta jarraitu. Beste egun baten, paseo bat ematen, ez dakiz estribillo atea zitzaidan, beste egun baten Bidializian Gonzalo gitar joleak doinu bat, eta letra jarriko diot, eta astentzea hola, eta astentzea, ditugu 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Baizu, kalera. Diskoa dako. Aurtsoa badugu. Oso, ondo. Bai. Diskori zuzenian entzungo dugu, ez da gauza bera, zuzena. Baina geixo bentzungo itxugu, peroz. Bai. Bueno, larun batek guardixan naparra datoz, Broken Brothers Brass Band. Nolenseko Brass Band musikillen dauna, horrepe Kriston Girua jarriko da kalian. Hori be kalien izango da. Gure izango zu hori be bai. Bai, hori aurreko urtean begure izan geben, baina justo koinziditzen eben Aloñako igoria sala, 20. urte hurrena, eta lehen gura bez, importantzeik entzei eurari beta, zatik atzen dian, eurak gu baino lehen dauz, gauzari amoan. Amendiko 20 urte eta ingu berba. Baina momentuz... Osazte buruak, urtien zier bestela. Bai. Eta gura ben, kale gira agentziari, agentziari irakustia bai, ez? Sarrera bat bilatez, baina bentze kalian eta edadanetako musikia, edadanetako gentiari be, gerturaketia, blusa, eta ezauketia apur bat, atzenean festival honeko hortako jendia bai, ez? Eta elkartia be hortako sortu, ez? Gentiak, esautu deixen, gazteetatik, nausitxe daño, musika estilo desberdin bat, eta nik ustot edadanetako balixo daula. Ados. Pasartetxo bat entzungo Dion Naiters ezaguna dira gurean, gainera lehen hau Big Banen kontura zigorra ipatu dugu. Hori da. Arzeto musikaloko irakaslia, berrogako musikarixa, eta control the world, I was totally wrong. It's the same old song, they have to hold control. I could be like Superman without leaving romance in my head. Hau izango litzake nolabait hori? Laitez da Euskal Herriko lehengoko rhythm and blueseko taldia. Formota andala ez dakizen bat urte. Gero horrek egune bat eukia bien. Eta berriz buelta hausien, eta honek referente bat die. Euskal Herri xanako ditu festivala, Don Naiters pasaben bida. Egon bida. Hori da. Zuko, noiz. Zuk erabaki zen momentutan. Zuk erabaki, baina egon bida. Eta zen bat aldiz, baina hori da. Udalaren laguntzarekin esan du. Bai. Ze garrantzia dauko udalak edo administrazio publikoak, launketia edo babestia lagundu, babestu. Gurian zelan ez dauko sarrerak, ez dauko ezeber, guria bitala da. Hemen gaz, udalak nahi daulako. Gu oso klaro dauko. Ez que nenguk ez dauko sarrerak, ez dauko ezeber, beren gure dire laguntzak, datozei bai arteko tik eta udaleko beste laguntzatetik. Guretak fundamentala. Aurten ikusi gu, udalakin ja hitzarmen bat sinatu du, eta, aurten diru laguntza desente jaso du, baina, gure aldetik ez du gura betik udaleatxian menpe. Atzenean ez du gura laguntza onduan betik vitalak dira.
Atzenean infrastruktura aldetik eta permiso daneako euran udaletxe aldetik biozu, ez? Gure ametza ezin izango zen, bueno, udaletxetik tiatu apur bat, baina bai gure aldetik be, bai, jonek esan dugu atzenen gupe sarrera daku. Aztelekuko sarrerak, barria dakotzu, horre beste putx bat emoten dutzu laguntza moguan. Ze pasau garrortzen, ez dago didei, Bueno, baina, espero... Momentu enten oso desberdina die, horregatik, ez? Claro. Bozkenen kalean itxeon, gukitxen dugu jendeak kaletan egoteko eta bernetara joateko, ez dago gure diru sarrerak die, zero. Hori da, baina kamisetak eta bandako, baina bakik gutaran olako gazak ez dira saltzen. Ez die saltzen olako esateko diru gutxi saltzen da. Merchandisina, baina importantia da. Nik uste baiet, eta komentatu... Kamisetia barrixa. Urrengo kapituluan. Uste dut azte ondan helduko diela, baina... Urrengo kapituluan. Oso desberdina, adibidez, ja esaten dute, oso desberdina. Bai. Eta beste gunein nauen Matiena jaixetan, eta ikusen nauen Arrasate Bluseko kamiseta bat, polua, tipo bat horre pasiuen antz hoien, Arrasate Bluseko poluak indanik, Hombre, bakizu gaina modan daola, jutea beste blues jaialdi batzetara, beste blues jaialdi bateko kamisetakin. Ni hola hori da, eta bai, eta gaina beste urte batekoa. Oso, hori da ja, de bluesero, de pro. Nik ez oteraten, ben bez, nire kamiseta ningu festival batera bez. Ez dut urten. Bueno, txaldatu. Hori zamarrizun, Fanzan urtien oinatikoa ero nauen Bilbora gumaterako, eta horroko gunerako Tolosakoa ematen nauen. Bai, alaxe izan zen horrek urtean bingo keukan Tolosako eukan ipinitea, baina bingo bazkide izan, eta horrean mungotan bazkide kamisetia oinatikoa, eta kenduen Tolosako eta ipinik, eta inigo moskeu eta ben. Ez que, claro, zuek etorri eta oinatikoak, eta gero, karabantxeleko kuadrillatzar bat, 15 lagun opentzabizu, Bilbon oinatiko blues elkarteko kamisetiakin. Eta inigo fantxakon bateri, marreko bateri euskaz berbaien da, no, tú habla con pelos que está ahí. Yo de euskera no tengo ni idea. Baina bai, zenean, eta, hola, pasaien da, ez? Zenean ikusten duzula... Eta urtengo salmenti ez lan fandaz, alde zaurretik... Aurre salmenta bate onda. Eta, bueno, kejabez gaitxukingo. Vale, egongo da baina salmenta horrez gainera... Egongo da, mertxana egongo da igual, bi egunetan, eta ostegunean 14an be... Egongo da kalian puntu bat, nun eroseli izango. Jasoteko, bale. Jasoteko edo bertan hartzeko. Edo bertan enkargu eitxeko. Bale. Zegoen kasuan, kontzertuetan. Bukaraktarako 30. 30erako, lehen aipatu dugun, jai horretarako. Bueno, oso ondo. Antziko dugu, faltzeko, bai. Zuman nik egingo promoa Arrasatetik. Bueno, egun otan badeku lanun ebile. Bai. Vale. Salto ingu. Venga. Eskuitzara zutani. Amanetxera. Arrasaten geratuko gara. Bazen geratzen hemen. Hori, arrasaten geratuko gara. Kabra tira al monte, esaten da. Bai, hori da. Zeozek ara unau. Beha, kaso igual egunen baten, antolatuko lau zeozek. Pausue, momentuz arrasaten. Hori da. Venga, ba. Deba goien egin beku bat, hola, makro bat. Seguro baiet. Posible izango zan? Seguro baiet. Baina bakotxak bere izaeria galduko guen. Bueno, ez planian, ez dut uste. Ez. Adibidez, bejarrek itxen dau. Bejar? Izena bejar eruten dau, baina kontzertuak beste herrietan begabaz. Bai. Eta beste herrialde batzutan, bai. Alemanian horrela ikusi dut, Frantzian ere horrela ikusi dut, batzutan auzoak bezalakoak dira ez, edo zonaldeak, eta bueno, elkartzen dira eta zergatik ez. Hori da. Baina horretarako egon bigara prest apur bat ulertzeko dana... Bueno, aterkien berria. Zure ikusten dozuen. Hoi berbaitia. Txuba politxa izango litzake. Bai. Bakotxa bere helduta, baina bueno, ez. Claro. Injarrak batzuta. Bai. Vale, bueno, baina arrasaten gauz. Eskuitzen, bueno, betxu. Gura barik, jak. Bai. Arrasate blues. Saldo Susan. Informazio asko dako, baina, klaro... Beste bi podcast datoz, ondoren. Uztaileko... Gana ezin kontabon. Uztaileko kontabieten bakarra, bi gauz die. Bat, imagina hori dala. Imagina hori dala, bale. Dragoiak ingatoz Arrasateko dragoia. Eta... Harmonikia zuta, noin dragoia. Hori da. Eta noa etorriko da bere gitarristarekin korak egiten.
hain daue, cambio de papeles ingo daue. Bai, oso gustura hango naize. Hori gainera politxa da, igazko grabaketa ingeuenien, jonek akorda bere indozt. Zinan disko baten grabaketara hemendik salto inda. Bai, egila, bai, diskonen grabaziora, egila. Bai. Haizu. A ber, pixen artien konta izue. Bai, egila, etorrentzan korrika eta presaka, eta hemendik atera, eta oso abesti polita galditu zen gaina Gonzalo izugarria da. Ez bakarrik gitar jole bezala, musika sortzaile aparta da, oso ondo abesten du, eta bere sentsibilitatea oso berezia da. Jendeak ikusten dunean ez bakarrik gitarra jotzen baiz, eta bere proiektuakin ere bai, jendeak benetan flipatzen du, oso ona. Torko oruak ingo itxuzu. Bai. Beste pertsona batekin, ez eta aipatu nahi sorpresa moduan utzikoet, baina... Inés. Bueno, Mississippi Queen. Mississippi Queenekin. Bai, Mississippi Queenekin. Nik esan nahi, Bai. Osa, 3 kontzertu ingo itxuzu, eta 3 izango dira... Desberdinak. Bai, guztiz, bai. Eta gaina, leku ezberdinetan ez, batean abeslari moduan, baina nik ez dut antolatzen, Ibanek gidatzen du Big Banda, gero taldea ni naiz nagusia eta kitxo. Bastón de mando. Horrateatzen dut makilla eta Gonzaloren proiektuan, hori ez, nire bidelagun Inesekin, koruak eta gozatzera ez. Vale, hori izango da, Uztailaren, fetxako entzak kokatu daigun. Bueno, hasi, 9-tik 12, beti bezala, ongo die kontzertuak lehen hau, eta berandu hau. Hori da. Hori izango da. Jaialdea izango da. Jaialdea 9-tik 12. Vale, eta ongo dia kontzertuak, eta ongo dia gauza gaixau. Bai. Bueno, eta ez du esan, eta Peñati Bluesen be bai, tailerrak ongo diela. Bai, tailertxo bat ingo dugu gaztetxoentzat. Bai, zenean, karo, gu gaztelekuan erabilpena bi egunetako hartzeko udaletxea, gaztiari be erabilpen hori kentzen doztezu, eta, bueno, udaletxea alde hortatik be, ez txate asko guztaien, baina, bueno, nik banek izen hori. Beste gauza bezkaini. Banetan eratzunakin, noakin berbaina gero, karo. Eta, karo, zuk arazo badagotzu, baina eratzunak ifaten modin bazara, gauza kaldatu jendea. Claro. Errandako ondo. Horren tailerra. Eta pentsau gen, esatik ez, atzenean gure bidia, gure helburua da, jente aldan da geixen aieitia. Eta jente gaztiak dia, el futuro, ez, esaten da moan, ordan eurari zer geixo irakustia baino, eta, prest egon zian, eta beata esterre hongo dia. Eta oso polita izan leke, benetan. Bai, bueno, justu soinu proba horretik, santzian nik noiz esaten dut ez. Inoiz ez. Eta pentsatu, zergatik ez, pixkat hurbiltzea gaztetxoei, niri txikitan etxetik etorri zitzaidan zaletasuna, baina ez dia konturatzen batzutan gaztetxoak ezakitza dinokoak izango diren, baina, uste oso interesgarria dela gaztetxoentzat jakitea blusa, behaiek agian ezakite, baina gustuko dutela, ez? Musika estilo askotan dagoela blusa, gaur egun ez da bakarrik gara izarretako musika, badala, baina gaur ere talde moderno asko daudela, eta ingo dugu praktikatxo bat. Bai, zeo zer sortuko dugu elkarrekin. Puntiak hartzen zabitz, edo ekidekotu zeu ze pentsauta. Ni oso lasai nago. Gozea gombiatuta dago. Uztailekoatik jau kontzertuak egongo diela, maiatzan 30 ingo dela aurkezpena. Maiatzan 22 dator Stefano Baregatzi. Hori da. Gaubela Terpe tabernan gabeko maiketan, Italiako trio bat, neiko ospetsua Italia mailan eta lan. Gero ingo ekainak 14 Uztailean ingo zen eta fangara maiatzan konturatu zari. Uztailei buruz ja zamitu dena esan dut. Ja está. Uztailakoa Uztailan. Hori da. Segundion, maiatzan beste kontzertu bat dau, gero 30koa, gero dau, azkenean beste taldetxo bat sortu dugu. Arazo badako jameko kontzertuekin, eta indogena da talde bat sortu. Osa, ezin joan lortu. Urtero, esaten hauen, bera gure huela, bere ilusinua dela, karo, askotan bihar batzuk sortzen dira, eta, talde propio bat eukidezkero, bihar horrek. Orduen, talde bat behar zan, talde sortu da. Jamerako oso ideia ona. Orduen hartu dugu etzaltako 3 musikari, Bergarako beste 3,
eta indau talde bat. Perfecto. Jarri dugu playlist bat, lan etorten dienak kanpotik abesteko, eurak jakitzeko ja ze dauen eta ze ez dauen eta hori, gero, igoko den musiko guztietatik, Euskalo pasako dan hor, baina gutxienez ja, bueno, taldetxo bat dauko, Blue Shade aukiko du izena, eta ekainak 14 ingo aurkezpena. Vale, apunta dugu agenda. Ekainak 14 talde berri hori, Blue Shade. Bai. Ados, hemenguak. Bai. Debogaineko label totalak. Bai. Vale. Bai. Maiatzan 22an, Stefano Barigazzi. hori da. Taliarra. Taliako blusa. Bai, hor lehioan dau festival bat, samba, eta horra datoz, eta, bueno, deitzu zuztien, eta berzeren gaiken, eta, bueno, hor sartu ditugu berandu datoz, eta, bueno, gabeiko amaiketan izun litzake kontzertua, beraz, aukera bakarra aterpen gako, eta, bueno, aterpen egongo die. Vale. Neko berezisa die. Vale. Nik ez neko galduko. Osa, ez da, ez... Italiarran eta esabitz? Bai. Bereziki? Bai. Txatik? Bueno, Beste musika mota bat da? Bai, beste mota bat eta beste espektakulo mota bat desberdina ditzen daue. Adibidez, helikon bat erabiltzen daue, hor nabil negozietan zelan lortu helikon bat, ja lortu dut helikon bat aukitzea etortzen dako, gazkin baten zintzara torri helikon bateaz. Ignorantzia eta lotzak enduta, zer da hori? Helikon bat da, bandetan, txaranketan, egoten da instrumentu hori ondisa, barroen sartuta da zen. Hori tuba dat behien dau bandakoi, eta helikona dau goixen dago. Eta zugure zen alako bat ekarri? Eskebrak helikona gotan dago, en si bemol, hori behik asin dut. Ze normalin egoten dien do. Baina hau, berak bizauen en si bemol. Antolatzen zen bat ikasten da. Bai, ez da. Pila bat. Bai. Pila bat ikasten da. Pila bat, pakoitzaren beharrak esaten dut nien, bueno, esken nik hasi bida. Hortaz hori, apunte biu, maiatzan 22ko. Maiatzan 22, bai. Vale, maiatzan 22 barru esan du, eta ekainak 14. Ekainak 14, eta ekainak 21, Felix Slim, etorka. A ber, hori. Hori, bueno, tipo bat, Sevilla eta Brooklyn arteko tipo bat dau, Euskal Herrixen biratxo bat inbidau, eta, bueno, hemen guardi partien egongo da bera eta bere gitarra. Ados. Oso berezisa. Da nada, esaten gabitz, eta, bueno, izen buruak, bai podcastana, bai jaialde izena batena zein bestienak blues hitza dauko, baina bluesa baino gehiago da. Bai, bueno, kasualidadea, momentu hontan izan duten talde danak bluesa itzen daue, baina bakizunik purista nazela zebestaz, eta bluesei buruz bez. Ze ustaileko, eta esan igot, berak ez dago esan, baina berak nik esan got. Zen zauen, abe titulartxo bat edo, zerbait emuztezu. Zango txut, zelan zaztasun. Dala, bluesak enduta beste dana. Hori bezaten dut. Aurten neko blueserua da. Baina ikaz beha adibidez ez? Hori politxa da. Bai. Azkenean, danetatea. Aukera asko mutu dut bluesak be bai, ez? Bai, eta aukera, noak ez da bitzen blues klasiko bat. Rockera doie geixa. Beste batzuk, bueno, The All Nighters akabitzen zaten, rimban bluesera geixau doie, azkenean, Esther Was eta Wasan Boogie, doiez mazal Boogie, eta Rhythm Blues, eta, bueno, hor mobitzu begare. Musika beltzien momentu danetan ibiliko garen. Vale. Planak ez direla falta. Asteburu honetan oinatin, maiatzian hainbat itzordu ustailera aldu bitxartean, motorra beroketan bateko, berotuta dauzen arren, zaurtian ja 7 bat fandia. Bai. Eta barketan jarretxuku, baina ustaila... Hori da, ja ustailerako. Ustailean itxiku. Bai, ja ustailerako. Urrengo kapitulu egingo dugu, bezperatan. Claro. Ya dana ongo da lotuta. Bai, seguramente lehenko kontzertu pasota ongo da, baina ja Arrasate Blueseko repertorio hori hor sartuko gare, barrua sartuko gare. Eta bixen mitxartien, jaialdixetara fango gara, kontzertutara fango gara, eta hostialien eta lumatien danok oinatira joango gara. Eta lagunak itea, eta gero ja elkartu, eta gero Arrasetera jun. Perfecto. Eta blues kuadrilla egin. Eta bergarako jendia datorren, eta zen gara jaten. Orden bergara nitxeko, eskoreatzen nitxeko, gero ja zuzenien deba goieneko bat. Ondo. Eta, bueno, pakeixo gure dauenari, izangutza Arrasate Bluesek badaukela webgune bat, geupe mungu dugu, horren barri,
eta zeuek sare sozialetan, ez da? Mugitzen sare berezikin. Aber urren urteako ja web horreza dagun. Vale, momentu sare sozialetan baina horre informazio pila badau. Eta sare sozialetan moldatzen ez da nahi, esan gutze pertara fan, aurrez aurre galdetu bidana. Eta listo. Ba, plazerra. Bueno. Jon, kapiteina zuzara. Beste zerbait? Ez, nik uste dute dan esan da dago, ez? Ja itxiko ja... Bueno, gauza batzuk itxi dugu. Bai, ustaileko gauzak itxi bidi beti. Bai, hori da ustailen. Gero kontako zuet, ja, ustaileko podcastian, ja, zenbat kontzertu geixau. Dauzen, hemendik eta onja egitara baia lotute bada ikusiko, a ber, zenbat kurru hartzen dauen egitara horrek. Aurten, bat bez. Aurten bat bez. Ustailen ningu, berro. Lehen hau espada. Plazerra. Eskerrik asko. Gozatu. Bai. Zaiatu gaiun.